Egundoko artista etorriko zaigu gaur, Platora. Musika konposatzen du, diska mordo bat plazaratu ditu eta artista handiekin ibiltzen da lanean. Piano jole aparta izango dugu Sukalherrian. Ezagutu nahi baduzue, hortxe gelditu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Mikel Azpiroz, ongi etorri, jauna, zer moduz, ongi? Hemen, nik ezin hobe, ja prestatu dut hemen, eta bakizue, Mikel da musikaria, kompositorea, zenba gauza gai dituzu? Bueno, musika arloan behar duen... Ia dana, ez da, danean ibiltzezea. Baki piano jole fina zehala, bai instrumentu gehiago bai jotzen dituzu? Bueno, batez ere pianoa, eta gero bai, salseatu, gitarra, bateria... tokatzean egin, ez da? Bueno, baki proiektu behar batekin zabiltzara, baina zuen beti gauza batekin baino gehiago ibiltzezat esku artean, ez da? Bai, ni nire proiektu personaletan ibiltzen naiz Elkano Browning Cream izena duen taldearekin, aspalditik, eta gero aparte nire izenarekin Mikel Azpiroz bezala piano diskoak eta kontzertuak egiten. Ado, eta bueno, eta Sukalden bai ibiltzezea tarteka, ez da? Sukalden, bueno, superbientziko Sukalden. Ravioliak segula inaldituzu, ravioliak inda nau, bai. Bai, ikusiko zu, gaur elkarrekin ningo ditugu ravioli batzuk, gaztaz bete eta taintxaurrakin, eta aldi berian, hemen txibiliko gea, musika munduan saltzan. Adi launak, saio, ederrak gauta. Bueno, lagunak eta Mikel, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noe biliko gehan ravioli hauekiteko garaian, bale? Ingo dugu raviolia, baina orea masatan aprestatuko dugu, bale? Hemen dakau hartu irina, semola, dakau arrautzak, elkartuko ditugu, masatxoa prestatuko dugu, gatza tantoa botako jau, eta reposon utziko dugu, gero ingo dugu nada lusatu, eta lusatuta dakau nian, botako dugu gazta, hemen dakaula gazta nidia zabalkua, parmesanua, krematua, eta intxaurra txikituta botako dugu horrea danea, hori mangatxo baten jarriko dugu, edo goiarakin ikusiko dugu, eta ingo dugu da, gero, tiratxua jarri horeana, jarri gaztan krema, eta gero nekin raviolitxua prestatuko ditugu, eta horiek gero egozi, eta saltxa boloñesa baten barruan sartuko dugu. Eta saltxa boloñesa iteko, hemen dakau, aragixetua, tipulina, apilua, asanaiua, tomatia, baratzuia, oreganua, eta hemen berrio gazta parmesanua, baina hori bukaeran gainetik botako dugu, bale? Hemen ningo duguna da, barazkik ondo erregozi, behin erregozita da benean, aragila botako jau, lau buelta eman, gero botako deuna da tomatia bertara, oreganua, eta gero raviolik hortxe bertan bukatuko ditugu, bale? Gero platera haratuko dugu, gazta pixatekin, eta albaka ozgailuan dakat fresko, zatik hemen jartzen dugu, albaka teatzen dut, eta gero simultze juten, orduan gero fresko teako dugu, platera haratzeko garaian. Ados? Bueno, hau esan da, inbiar deuna da, behitu, zer animatuko aiz, barazkin mosten o orea prestatzen? Zuna ezuna. Nei berdintza, ni danean moldatzen, venga, ni sartaia emango jo barazkikin, eta zu orea prestatzen jungo zea, bale? Ez dakit boltxoi txiki xamarra izango dan, orduan, emango zu bola handia joa Mikel, bertan bota arrautzak, eta gero bota irinak, eta hasi makiltxo batekin, edo mingaina batekin, baina nik uste, gero hemen asala botatzeko horrakazu organiko, bale? Mingaina bat emango izuta azteko, baina gero honena ni uste eskua sartu, eta eurra eman, bale? Venga, nahi zua pixkatatzea eramatia? Bueno, lasai. Venga, ire kontu. Bueno, sartai hartuko eta ikusiet, etzeala eskutzik etorri, hor Elkano Browning Cream, eta gio beste diska bakarkako lana da, ez da? Hala da. Bakarkako lana nola izena du? Pake pieza du izena. Pake pieza. Horrekin hasiko garatzen, bale? Pake pieza, zertan datza? Zer topatuko dugu hor barro? Pake pieza, nire nik komposatutako bederatzi piezakin egindako disko bada. Vale. Pianoa, bateria eta bajoarekin. Vale. Neronek eta Carlos Arantzegi baterian grabatuta. Eta zuzenean ibiltzen gira Carlos, Fernando Neira, bajista, eta Neroni. Orduan bakarkako lana da, baina irun artean holtza gaina jute zaten, iruk jute zaten. Bai, orain normalen, konzertuk edo bakarrik, edo irukoten ematen ditut. Bueno, eta bakarkako proiektu hau, noiztik handakazu martxan?
Bakarkako proiektua, hau laugarren diskoa da, pakepieza. Vale. Aurrenekoa... Urrun aspalditik, bai, ez da? bai, Noiz kaleratu dezu hau azkenengo hau? Azkenengoa orain dela 3-4 hilabete. Vale, ondo. Eta aurrenekoa kaleratu nun gaua izenarekin, 2013, edo 14, ez nauzo. Vale, euri pizkatin dula alegila, ez da? Hori da. Bikai. Desberdintasun asko topatuko deu bakarkako lanetikan Elkano Browning Creamseko taldea? Edo, nahiko desberdine da, bai. Elkano Browning Cream oso ludikoa eta erritmikoa da. Vale. Erritmoak importantzia handia du proiektu hortan, grubak, gustatzen dugun bezala. Grub esaten zaio, erritmo dantzako, hipnotiko horrei, ez da? Ona. Eta pianoko proiektua da, erabat kontrakoa da, asko zer intimistagoa, introspektiboa, estado mental edo bildu bat iristeko intentzioarekin, lasaitzeko eta beste sentimentu batzuk. Eta pentsatzen den Mikel, hoi dana, letra ikan topatuko deu, diska bakarkako hortan, edo bakarkan instrumentala, hola, ondo esan da, instrumentala zuzei zuzendu, Dana instrumentala da, bai, dana. Pianoak egiten detena, dana instrumentala da, bai. Eta hor esan dizuena, laguntzen dizuenian, holtza igotzen zeanian, behaiekin, esan dezu bikidekin zaudela, baina diska grabatzeko garaian zuk sartu dezu bateria? Carlos Arazegikin batera, bai. Carlos Arazegi tolosarra da, bateri jole bikaina hemen degune. Eta pieza danetan diskoko kantu guztitan 3 ateatze zeate? Baten ez beste. Aurrek diska irekitzen duen pake pieza izeneko abestiak, hori bakarrik jo nun. Hori piano bakarrik entzuko dugu. Hori bakarrik grabatu nun, eta ondoren ja trio formatu. Eta Mikel, hor, normalian jende kantu bat itikenian, beti zehozen egin trasladatu, mezu bat bidali, azkenien, itxi gabe, letra gabe, musikan bitartez iristea nahi dezu mesua, o iristea ez dakit, sintonia bat, o lasaitasun bat, ze transmititu nahi dezu? Bai, nik uste musika instrumentalak, musika klasikoa gehiena instrumentala da ez da, eta jazza ere bai. Musika instrumentalak ametitzen du, hitzak mugatzen duen ere mortatik kanpora ateratzea ez da, eta behar bada sentimentu abstraktogo batzuk sortzea. Eta nahi betitik gustatu izan dut hori. Hitza duen musika ere asko gustatzen zait, baina instrumentalak askatasun gehiago bezala... Hitzak batutan bere askatasunean batu nahi esun aldetik arrapatzeko ez da, instrumentalak areta gehiago ez da? Alaxe da, bai. Eta, zuk adibidez musika egiten dezunean entzulengan ze bilatzen dezu? Ni saiatzen naizen, nik beste musika entzuteakon sortzen zaizkiten, sentimentu honak sortzen baita. Ez dakit musikak dauke beste plano batera, gure buru beste plano batera transportatzeko ahalmen hori ez da. Eta nire musikarekin saiatzen naiz sentimentu positibok lortzen, nolabait musika horrek irauten dut bitarten entzuleak onura bat sentitu dezan eta bere ohiko arazoak edo agobiok alde batera utzi ditzan. Hortarako balio baldin badu egiten naiz eta utxi batzuntzako eta momentu batako baldin badare? Ja, ni pozik. Ona. Eta zugan ze pizten du adibidez zugan? Zuri ze egite izu zuri? Nei gasolina baten dit musikak txikitatik ez da adierazten erreza, baino hori ondo sentitu erazten nau eta amesteko tresna bada baita. Bizitza hontan amesteko tresna bat. Amesteko nahi zuen igual norbait iristeko, iritsi nahi desun leku batea, o bertara iristeko musikan bitartez, ane hon gabe, ez da igual? Horixe da. Eta sortzen zian sentimentu horrek txikitatik argi irakutsi zidan bizitza hontan zertan pasa nahi nun denbora. Esaten zuen txikitatikan, noiz da sentitu zenun hori... Zenbat urtetxokin esan zen ni musikari nahi izan edo... Nik uste dut oso txikitatik. Ez dakit,
esango nuke, 4-5 urtekin, ja nik sentitzen nula magnetismoa instrumentuekiko. Etxian musikeruak izan dira, adibidez? Etxen banun bai, amamak jotzen zuen pianoa, izebak ere bai, eta aitak txistua, eta bueno, beti musika horri bili da. Eta orduan nire zaletasuna ikusi zuenen, eman zizkidaten, oirik zizkidaten ateak, hortik ikasten azteko. Ikasketak eman, da gero zure bilbidea lasai asko ditek. Hori da. Hori ona, ez da, zeatikan, batzutan gertatzea, eta, bueno, guain gio eta gutxi gio, baina guain dela, zu ez dakizen batuta, ni baino 10 gehiagiko dituzu gutxi ez da? Seguruna bai. Eta ia guain dela 30 urte, eta musikeruan nahet izan, da ikasizak zerbait bazpare, ez da, ikasizak zerbait bazpare. Eta zuk adibidez, oso ikasi zen du, zu zenian ja musikarloan murgildu zinen, edo? Bueno, txikitan musika konservatorioan, Donostiko konservatorioan ikasi nun. Klasikoa, ikasketa klasikoak. Eta gero aparte nire kabuz hazen itzen ja jazza eta bluesa eta horrelako estiloak jorratzen. Eta ja, bueno, ikastola bukatu ondoren, ordunetzan errezazko esaten duzun bezala musikan bidea egitea, eta orduan bada espada ere ingenieritza ikasi nun, ingenieritza industriala. Bale, orduan bai esan zizuen. Zure kabuz otxean esan zizuen, zeo zein inbiarda, Mikel? Alaxe erabaki gendun, eta hitzartu gendun, eta egin nun ingenieritza industriala. Ingeniero bezala inoiz etzea lanian ibili? Ez behin ere. Ingeniatzen musika bai, ez da? Hori da, titulo atera nun, baino segitxun pasanitzen berriz ere musika arloera, bueno, pasa, behin ere ez duen utzi musika karrera egiten ingenieritza ikasten ari nintzen bitarten, beti taldeetan jotzen eta grabatzen eta seginun, baina ondoren ja ingenieritza bideratu nun soinu teknologiara, grabazio teknikak ikastera eta azkenian beti ikasteunak, esatea, ikastezunak ez zu garaje bat erosi berbertako, beti balizu, zure motxilan sartezu eta zurekin dijoa, ez da? Horixe da. Eta ondo torre zitzaidan, hortarako, ze ondoren nire koizpen musikal guztia, grabazio guztik eta nire honek egiten ditut. Elkano Brownen krimen diska guztik, Mikel Azpirozenak, eta gero, enkarguzko musika asko ere bai, nire estudioan. Nola izena du estudioan, nundakazu? Mamusik, hemen Donostin, bai. Zigilua ere sortu nun, hortarako, nire lan propiok argitaratzeko. Nire autokudeak eitatik. Eta horrek bai, zure askatasun emango izu, zure eraiteko eta inorrek egin mareatu gabe, ez da? Alaxe da, ja, hasieran diskoak beste zigilu batzutarako grabatzen genitunen, orduan bagendun 4 behi izena talde bat, 80etan, eta bueno, eta beste askokin ere grabatzen un orduan, eta ikusten un prozesua izan zitekela, pixkat nekagarrie, jende askon iritzie egoki behartzalako kontutan, eta epek ere beste batzuk jartzen zituelako, argitaratzeko, edo olako asuntutarako, eta pentsatu nun, naiz eta lan handia izan, bakoitzek berea kudeatzea, merezizula askatasun horrekin lan egiteak eta horrelaxe animatu nintzen. Eta gero gaina industria asko aldatu zen, 80etik 2000-tara, eta arlo digitalakin, Spotifykin eta guztiekin. Ona, bueno, horze, masa hau, a ber. Pianintan esku horiek hor saltzeko kapazak aldiak gero pianua hau behar deuta, Hoixe bai. Bai, guendek nire ustez ja, garaia, zaten ondo elkartuek, eta ingo deuna da, erreportai batea jungo geha, eta bitartean honei eurra emango jogola maiganean, eta ingo deuna da bueltan, gainuntzeko zegaiak egiten joan, baina bago aztxirrik etxegara, baina oso ondo, ikusi ja, badakala, emango jo bi golpe, eta listo utziko. Eta bitartean jungo geha, Durangoa, eta bertan itegue etxea eramateko janaria. Eta gaurkoan ustez pitza bat duela, pizza ehar bat, guazen ikustea. Hemen gelditze behagu, horrei egurra ematen, eta honei bi buelta ematen. Kaixo Joseba, Ibondaz, da, ongi etorri Durangora, landako etorbidera, gaur, Sardezka proiektua erakustera noa, etxerako janaria egiten dugu, eta etorri nirekin erakustera noa eta.
Sardezka da zure menuaren beste hankatxo bat, edo beste hildo bat. Gu 2010an hasi ginen plater prestatuak egiten, 2023ko azaroan hasi ginen proiektu honekin, beste era baten, zure menuan egiten ditugun plater prestatuak, jendeari eskaintzeko. Zuzenean, orain arte egin dugu salmenta online, eta, ikusi genuen lokala, gustau jakun, eta, gauz beste abenturatxo bat egiten, eta, beste pausu bat emoten aurrera. 3 ataldeko produktua ditugula. Alde batetik ogia, kalitatezko ogia, Antonio Txiki, Zubizarreta, ez dugu bertan egiten, baina, legintzen gara produktu hona aukitzen. Eta gero, badekogu, zure menuan egiten ditugun plater prestatuak, solte, menu forman, eta abar. Eta gero, azkenean, bapateko janaria eskatzen dago beste produktu batzuk aukitzea, eta, guan txinea pizzeriza bat euki genuen Elorrizon, eta, berreskuratu dugu azkenean, 30 urte gabiz hemen saltza honetan, eta, berreskuratu ditugu produktu batzuk historian zeharrein izan ditugunak, ez? Oi asko errea, pizzak, etxeko pizzak, guk egiten dutugu masak, eta abar, eta, baita ere, pasta pizka bat, ez? Zure menuan egiten dugu sukaldaritza tradizionala, bertoko sukaldaritza. Eta gainontzeko produktua bebai, legintzen gara, kalitatezko produktuak izeten, etxeko produktuak izeten. Hau ez da fast fooden izen txarrori alegintzen gara kentzen, eta, pizka bat gura asmoa da, kalitatezko produktuak egiten da. Balore bat emoten, gertutasunari, artizautzari, eta eskuz eta gusto zeinako gauzei. Eta teknika ezberdinekin, ahalik eta produktu freskoena eramaten, naiz eta prekozinatua izan, beti horrek ez dauk gure izan kalitate txarreko produktua da, ez? Produktu ona sartzen baduzu, prekozinatua ona urteko jatzu. Gure bezeroak egunerokotasunean danetik dekogu. Alde batik dekogu jende nagusia, bakarri bizi dana eta bar, eta zerbitzua eskatzen dauela bizitza erresteko, eta gero, pizzak, hamburguesak eta pasta, bai dago, nik uste dut bai dagoela arrakala bat edadetan, ez? Eta, igual, 50 marretik berako gazteak, ohitu hau gaude, ez? Orain nahi baduzu, jungo gara zukaldera, eta, erakutsiko dizuet, pizka bat pizzaren prozesu guztia. Bai anbasagoa, bai laberatxie, baita ere, egingo dugu kondimentazio bat, pizza berri bat, udarako nahi duguna sartu kartan, eta, fresko-freskoa gara. Hemen gauz, Sardezkako sukaldean, eta, gaur, pizza fresko-fresko bat ingo dugu. Hasiko gara, masarekin, eta, jungo gara, ingredientia botatzen, eta masatzen, pizkanaka, bere prozesuan. Irina, ura, olioa gatza, eta legamina. Hau, Venezian probo genuen, eta, oso pizza originala iruditu zitzaigun, oso freskua, eta orduen esan genuen, uda honetan, pizza hau Sardezkara da. Pero, 240 gramoko bolak egingo ditugu. Eta hori, 48 orduko fermentazioa emango diogu, gorputza hartzeko. Plater prestatuetan, esango neuke arraskastatzuena makillaua pilpilera dela. Jendeari pilpila asko kostetan jako etxean eitea, eta orduen oso horreza da, gure pilpila legauta dau, ez? Baina erabaten danetik jaten da, azkenean, egoziak, babak, horrainak, pizka bat, okelak, hemengo sukaldaritzako plater guztiak ondo saltzen dira. 48 orduta gero, egiten duguna da, masa hori luzatu. Eskuz luzatzen dugu, masa eskaltetzeko, eta mantentzeko bere struktura guztia kolpatu barik. Eta, behin masa hori luzatuta, kondimentatuko dugu, tomatea, mozzarella eta labaratuko dugu. Bestalde batetik, bai dekogu linea bat, produktuena, osteleritzarako bai eskaintzen dituguna, osteleruei, pizka bat, erresten pizka bat, euren lana. Behin labatik urteten dauenean, botako diogu, rukula, albaka, bufala mozzarella, fresko-freskuan. Orduan horrek egiten dau, oso masa freskua eta oso pizza freskua udarako ederra jateko. Joseba, hemen duzu gure pizza, da hemen gaude Sardezkan, Maider eta biok, nahi duzunean, etorri dastatzera. Agur!
Aupa Ibon, aupa Maider, ite dituzuen gauza guztiak, eta nola ez pizza hori, ze itxura, Ai, ama, ezin hobia, horrela jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten, gurean jarraitu behar deu. Hemen, behitu, boloin izantzako barazik ondo potxa indazkau, raviolin betegarria egiten jun behar naiz, inber deula hauek xigortu pixka lapikoen da gero gainuntzeko gazta raiatuta elkartu, eta hemen luzatzen hasiko gea orea, behitu, hemen, Mikel. Holakua baldakak aparatu ez. Ez dauker ez. Ez, bukatxizla, man. Hau pianua goteko izango bauan, Bildur pixkat ematen ikatzen. Bildurrik. Pianua gotzen behar honek gehiago bildurrikan. Honek bakarrikan motoi bazikak, Pianuak zema dazka. Bai, 88. 88 ez. Goratzia lesaia zema dazka, nahi ama. 88. Piano danak berdinak izate aldia. Horrego gitarra bezala egongo dia batzukako. Bai, badari batzuk utxixigokin, edo haundigok, edo txikigok, danetik handago, ez da? Bueno, hemen inbiar deuna da, abitu. Hemen hasiko gea potolotik, bale? Da hola, hor, bale. Eta lori jain handakau, eta hasiko gea pasatzen. Pasatzen azte gea, txaka beraka, bale? Eta honek akartzen jungo gea. Aurrena pasadat emango jo hemen. Geo, ikusten deu, lehortu iteala, aurrengo pasada nahiko agresiboa izatea, zeatik nahiko lori dao, eta fin-fina geatu behar du. Bale, orduan, guain, berrio matillo irina, eta bain entendezuna da aurrengoa, berrio jetxi, tak, eta irina gota bi aldetan, Mikel, eta berdin egingo dugu, bale? Eta errexago ibiltzeko, igualengo izutena da, erditik amostu, bale? Eta hola bi puizketetan egiten duzu. Aurrena bat, eta gero bestia. Bale? Oso ondo. Venga, hoi zure kontu, eta esan dakoa, ni betegarria prestatzen jungo naiz. Oso ondo. Bueno, eror esan dezun bezala, dala laugarrengoa bakarkako lan egin dezuna, ez da? Bai. Aurrekotan antzekotasuna hundila daka, beste irurana? Bai, estilo aldetik bide bate hautatu nun, hori lehen hau komentatu duen bezala oso pausatu, introspektiboa, oso intimista. Eta euki dezake bere ikutu espirituala ere. Eta aurreneko diskokin konparatuta, azkeneko disko honek dauken diferentzia ondina da, bateria ia beste guztietan dagoela. Behatzea bestetatik, 8 bestetan. Aurrenengoan ez ezik lehen esan desuna. Aurreneko bi diskoak erabat instrumentalak, pianoa bakarrakin grabatutako izan ziren. Instrumentalak eta pianoakin bakarrik. Eta gero, hirugarrena, islak, hori ja abestin erditan bateria grabatu gendun. Eta azkeneko hontan ia danetan bateria. Oitek, eman, itzu eman gelditu gabe. Eta zuzenekotan ere juten gea, pianoa bakarkako pianoaren pasajek, hirukotearen pasajekin nastu. Ados. Bueno, nire bai, guain? Epa. Teklatu bat eta tein zaigu, ama, hau dut deskantza. Zan dizut, bai. Zai, da horako ideika, txerik itxarka junga. Beti, eman, bai. Bestaldea mesedez, oiteketa. Vale, perfecto. Vale, eta badakit, bueno, aurreko diskakin hau ez dakit ja plazaratu desun edo ez, kaleratu bai, hau ja kaleratuta dau eta aurkeztuta ere, bai. Eta plazan batian edo aurkeztu dezu ja holtzan batian? Bai, Donostiko Victoria Eugenian aurkeztu nun eta Bilbon ere bai bide barrietan. Vale, eta nola dator gira, badakit aurrekoakin egundoko jirakin dakoa zehala, ez da? Bai, hor hemen batez ere udazkenen hasiko naiz konzertu gehiago ematen. Bai. Orain agenda kontugatik ez daulako erreza, koordinatzea proiektu guztik, eta nahikoa hola. Bai, honekin pasa beste behin, horrei, baina lehen lagunduko jat, eman hor. Eta aurreko diskoarekin islak, oen dela 3 urte argitaratu genuen, disko honekin asko ibiligea alde batetik bestera. Nondik noa ibilizea? Estatu guztin, Gijón, Cádiz, Málaga, Soria, Bilbo, Eibar, Irun... Nunes aiz ibili, Tolosa... Nunes aiz igual azkarro bukatuko jota, Krakowiara ere joan ginen, Varsoviara ere bai... Gaina hau, musika mundiala da, ez dela hizkuntza baten mugatuta zaudela edo... Hau, nola ez dakan letrak, boi daneako balillo, ez da? Alaxe da, musikanen politena hori da, edozin lekutara jun, eta naiz eta hizkuntza desberdin itzan eta kultura desberdinak izan, konexioak sortzeko bidea ematen dula. Eta adibidez, Malagan eta Kadizen jo bendunen, ni bildurrez ni joan, zan ez hemen handien bizikin eta flamenkok eta
nola hartuko du musika pausatu intimista hau. Eta izugarri ondo juntzin konzertu horiek ere. Orduan, jungean leku guztitan oso ondo... Eta pentsatzen dek diska honekin antzeko bira bat etorriko dala, edo gauza gaizia lotzen, edo? Hortan aigea lanen, bai, alaxe da, bai. Oso politxe da leku desberdintera matea, eta ze hori jasotzea, konexio hori jendearekin. Bueno, eta beste proiektora salto iten, badakit Elkano Brownie Creamekin jasaldian egongo zehala, ez da? Alaxe da, bai, aspalditik hasi ginen jasaldian jotzen Elkano Brownie Creamekin, ja, 2006an joven aurreneko aldiz, aurreneko diskoa atera gendunen, ordu ezkeroztik 6 disko argitaratu ditugu, eta azkenekoa aurtengo jasaldian aurkeztuko dugu, uztailean. Eta aurretik, hemendik gutxira, Bejer, baita Kadizeko jazz festivalean joko dugu. Leku honenetan alegia. Eta gainea, peninsula puta batetik beste año, ez da? Alaxe da. Tarten Madriko Kafe Zentralen ere bai, beste jazza jotzeko templo baten, eta... Kontuatzen aizate gaurko musikeru ez dela egosein musikari, Eundoko artista. Bueno, eta zeintu jotzen dezue Elkano Brownie Creamen? Ba, Elkano oso proiektu bitxia da. Pizka pastelerua da, pizka ni bezala? Ez da pastelera, zea da, bele epokeko, oain dela eun urte gora baino gehiago ditun, krema solar baten izena. Aiba. Orduan izan zen krema baten. Da moreno jartzeko, Vale. Ni pastelero izan da brownie creme, ja esatero krema pastelera eta txokolatezko bizkotxua, hori nekan buruan. Hemen nun bai bazeone drogeron bat, pentsatu zuna, inglesez krema de pronunciado jarri beharren Brown and Cream jarrita, gehiago salduko zula edo, eta Elkano Brown and Cream jarri zion, Lois Elkano batek. Nik anunzio dura ikusi nuen aspaldi, erutxu zitzaidan guk egiten gendun musikari ondo zetorkiola, olako izen bat. Gaina proiektu oso bitxie da, txiste ematen du, baina ez da. Baterian Frank Mantegari, Parisko bateri jole aparta bat daukeu, eta gitarrista bezala Dave Wilkinson izena duen gitarrista ingles bat, inglesa, frantzesa eta euskaldun erea. Nola lortu egolako taldea arraitea? Non ezagutu dituan haue? Hauek ezagutu nitun Frank estatu batuetan, oendala 20 urte jotzen ibili nintzen sarritan, eta han ezagutu nun, New Yorken, eta Dave Barcelonan. Eta aurreneko diskoa Shanghaian grabatu gendun, Txinan. Oendala 2006. Nazketaik, Bai, proiektu honen muine hori da, multikulturalidadea eta gure arteko hiru personai oso desberdinen arteko konexioa sortzeko tresna. Eta horra adibidez, letra bai entzungo deu, bakarrik musikala da? Hor instrumentala desente ditugu, baina abestuak ere bai. Abestuak ere, abestik baditugu letrakin, normalez beti inglesez abesten du Davek, Dave Wilkinson aurretik Matt Harding abeslari estatu batuarra izan gendun, eta hasieratik iten gendun nazketa bat, abesti letrakin eta beste batzuk instrumentalak. Eta horrela segitzen dugu orain ere. Eta bertan ere bai piano bakarrik jotzen dugu, instrumentu gehiago jotzen ditu? Hor jotzen dut Hammond Behiru izena duen organo bat. Hammond Behiru, lanian jarriko eta kontatu iguz. Betuzak, hemen inberakenaek hartzen dekola, goierak txikitxo bat jartzen dek, eta menos ez más esatea ba, horrela, porque gero izteko bestela eraso gauten dira, bale? Zaiatu horrela, bale? Eta gero beste geruza jarriko dugu gainean, eta ja molde txokin moztu ingoitugu, bale? Orduan, pentsatu berdek pixkat, olako gutxienez leku pixkat, hemen adibes, hiru jartzazkak, eta gero jarri bi. Aurreneko etena markatu. Baina, markatu, da, ire teknika erabili. Markatu urruti ezibiltzeko, perfecto. Kontatu dugu, Hammond hori zer dan zehazki, ze instrumentu da hori? Hammond organoa da, orain dela 100 urte sortutako organo bat, Chicagon, eta hasiera baten Elizarako sortutako instrumentu izan zen, tubotako organok ordezkatzeko, eta merkeagoa izan zedin ez da, Elizatarako. Claro, besterak izan... Hori da, estatu batuten Eliza asko dau, txikik dienak, eta presupuesto gutxikin, eta hortarakoa pentsatuta asmatuzun, Lawrence Hammond izenazun tipo batek. Baina, hain ondo asmatuzun, gero izugarrizko arrakasta izan zun, eta
gospelera, jazzera, rockera, popera zabaldu zan organo hori. Eta gaur egun oraindik asko erabiltzen da naiz eta orain ja ez dan egiten. Eta guk, ni beti izan naiz organo horren zalea. Bai. Nun ikasi ezu hori jotzen, pianua jotzen malin bakizu hori bakizu jotzen. Bueno, bai, hoxe teklak jotzen jakin behar da, gero badu bere hizkuntza organo horrek, eta hori aspaldi ikasi nun. Markatu, baino bakarrik markau pixka, bale? Bale. Ergatikan, gero, bestiekin markatzen deunean, mosten deunean hori heldu ingo ja, bale? Baina oso ondo aiza, Ezin jo, Mikel. Bueno, hemen, inbiar deuna da, ikusezue, aragila pixka markatzean ian, gero tomate botako jo, oregano pixkat, eta inbirtuna raviolitxoa prestatu, eta ingo deuna da bitarten beste reporte bat ikustea jungo gea, bale? Ba, zehazki jungo gea, Maitaneren gana, txukuntzen bagizuen Maitanekin beti hemen, gero eta txukunuta hobeto dakaula gure zugaldia, guazen bere gana, eta ea gaurkoan ze kontatzen digun, guazen. Kaixo, Joseba eta ikusentzuleok, zer moduz Maitane naiz, txukuntzaren antolatzaile profesionala eta gaurkoan Hondarribiako Alkain sukaldetatikan egingo dugu saioa. Gaurko gaia udaberriarekin bat datorrena, sukaldeko bazterketa. Sukaldea gure etxetako espazio eraginkorrena izan behar duela diote, funtzionalena. Azken finean bertan pasatzen baitegu denbora luzea, bereziki Euskal Herrian hainbeste gustatzen zaigunez sukaldean egotea eta familia guztia bertan biltzen geralako. Funtzionala izateaz gain ere, garbiena izatea ere aproposena da, azken finean bertan janaria manipulatzen delako, eta inorkeztu nahi sukaldezikin batean sukaldean aritu. Eta zer gertatzen da, nahia bai dagoela, baina gerora arazo ugarirekin aurkitzen gerala. Besteak beste gure sukaldeetan pilaketa handiak egoten direlako. Eta horrexegatik gaurkoan gure sukaldeetan egoten diran eta egon barrez luketen zenbait elementuetaz hitz egin nahi dizuet. Lehenengoa, taper zarrak. Zenbat taper ditugu gure sukaldeetan, eta ez bakarrekan kopurua, nola daude taper hauek. Asko eta asko, kitxura txarrarekin, asko eta asko taparik ez, edo funtzionatzen ez duten tapekin, beraz, zer egin behar dugu, guzti hau edenak kanpora bota, eta geratuko gera, bakarrik egunerokoan erabiltzen ditugunekin. Eta gomendioa, taper berriak erosio behar balen badituzute, aukeran vidriozkoa eta fundamentuzko tapekin. Bigarrena, lapiko eta zartai zaharrak. Zartaiekin arkitzen gera, tefloia badakizue sartuta edukitzen duten hoiekin, eta ez dakitakizuen, baina tefloia zarra dagonean bertan jakiak prestatzea osasunarentzako ez da egokiena. Beraz, zartaiak zarra daudena, kanpora, eta gerora arkitzen gera kopuru eta diametro ezberdinekin. Benetan hainbeste behar dituzue eta hainbeste diametro? Hirugarrena, mahai tresneria edo mahai tresneriaren kaxoian arkitzen dugun Max Mixa. Hau da, azkeneko 25 urtetan eduki ditugun sardeska, goiara eta bestelakoak, familia ezberdinetakoak denak izaten ditugu gure kaxoietan. Eta ondoren maila jartzerakoan horrelako nahasketa bat egoten da. Gertatu ez da ezer gertatzen, baina aukeran gomendagarriena izango litzateke mahai tresneri bakarra edo asko jota bi edukitzea, batzuetan bat eta besteetan bestea erabiltzeko. Baina Max Mixa honetarako ez dut uste denik egokiena. Laugarrena, bikoiztuta dagon edozein elementu, bereziki goiara handiak, egurrezko tresnak eta era hortakoak. Honek zer esan nahi du, kanpora joatean bota egin behar ditugula? Agian ez, azken finean ondo daudelako. Beraz, nahi izan ez gero, gorde ditzakezue bikoiztutako hoiek kaxa batean, kaxa hau egon diteke sukaldearen goikaldeko biltegiko espazioetan edota trastelekuan hori bai. Beti ondo etiketatuta, bikoiztutako elementuak direla eta inventario txiki batekin, badakizue, bertan zer dagoen ez balin badakigu, ez geralako inoiz gogoratuko berriz ere bueltan erabiltzeaz. 5. Gailu txikiak. Likuadora, jogurtera, makarroiak edo pasta egiteko trasto hori, pandemia garaian, itxialdian, 1000 gauza erosi genituela denbora pasatzeko, eta orain, gaur egun, ez daukagu denbora berdina. Zer egingo dugu gailu hauekin? Berdina, bota agian ez ditugu bota behar, baina agian jaso egin behar ditugu, edo donazioan eman, saldu, danadalakoa. Ezin duguna, da gailu txiki guzti hau denak sukaldearen gainean espazioak entzen eduki. Taula hauek ez dute oso itxura ona, eta ez zarrak direlako, baizik eta beraien zaintza mantenua ez delako aproposena izan. Gogoratu egurrezko taula bat ondo zaintzen ez bada, hau da ondo garbitu, lehortu eta behardun mantenua eman, bertan mikroorganismo kaltegarri dexente geratu daitezkela eta ondoren hor moztutzen degula jaten degun janaria. Beraz, kontuz egurrezko taula zaharkitu edo bereziki gaizki zainduekin.
9, despentsan urteak daramatzaten jaki horiek. Zenbaitzuk iraungitze data ez dakit daukaten, edo eta infinitoraino taratago dijoazen iraungitzeak dituzten, baina kasuan kasu, kuestioa dana da, hortxe daudela, despensan espazioa kentzen, ez ditugula berriz erabiliko, ze agian egunen batean, okurritu zitzaigun, errezetaren batentzako hori erosi barzela, gero eratzen errezeta egin, eta hor jarraitzen dute. Beraz, despensan ere, rebisio txiki bat. 10, gozogintzan erabiltzen diren osagarriak, gaietak egiteko erabiltzen diren oidenak, hau da, beste behin, pandemia garaian itxialdian erosi genitun 100 historia, gozogintzarako gaur egun erabiltzen ez direnak, eta baten batek pentsatuko du exageratua naizela, baina nik ikusten ditut eta sukalde askotan erabiltzen ez diren ugari daude. Aupa, Maitane, zea holku errak ematituzun, oain martxan jarri berdia, hori da zaiena izateana, baina bai, egia esan gauza harrak, gauza gartitu geho zein moduta, eta geho, zenek ez daka potontzi bat horratzian astuta, kontuatze galaia fermentatuta salto iteunian, nahi ama. Bueno, mila esker, eta hurrenare zure zaila hongo geha. Hemen txein deun gauza bakarra da, ura jarri dugu egosten, bero-bero egoteko, rabioliak sartzeko. Eta rabioliak ondo peatzeko, beitu, peatu berdun lekuan, pixkat ura emango jo. Vale? Hola eman, leku guztitan ura. Eta gero jarriko dugu hau gainean, ondo zapalduko dugu, eta gero mostingo dugu, vale? Venga, hoi zure kontu, eta ni tomatea jarriko eten ben ja, ikusi zuen ze itxura hartu duen, piperra pixka gotoko jota utzata gatza, eta jarriko dugu gero martxan, vale? Bueno, eta Elkanoren kontzertutan, eundoko girua jartzen dezu ez, ha? Bai. Ez, argi eta garbi, eundoko girua jartzen zuen. Bai, atzekea, bai, esan dizuten bezala oso musika erritmikoa eta ludikoa da. Frank Mantegari deu baterian oso baterista ona, kriston ritmoa duna, afrikano askokin jotzen duna, eta bai, sortzen da oso giro espektakularra. Jendea ez da geldik egoten. Eta geldik egoten, ez da? Guztiz kontrako ez, baina adibidez zure bakarkakotan, bai jende dago lasai hor, ez da? Oso giro bildue sortzeko diseinatutako kontzertua da. Claro. Elkano Braunen Krim kontrakoa da, emozioak atera, eta asko improvisatzen dezu hor? Elkanokin asko improvisatzen da jasian, ez da? Bai, asko improvisatzen dugu. Ditugu gioi batzuk, bidea markatzen duenak, baina hortik aurrea, alkarri begiratuz eta... Eta gidoi, nola markatzen dezuek gidoi bat, bertatikan norbait gehiagi eskuteko, ez da? Bueno, struktura batzukia... Struktura badaka eta junea baino bueltatu inbiarzea, ez da? Horixe da. Betu hemen, nola ingozu, Adion behar da, struktura horietatik ez galtzeko. Ez ateatzeko, bestela bertan bera. Zanpatu iritsi ikutu arte ia bota deun nasketa, zergatikan? Gio, mosten deunean, barruan peatutako eukitzeko, bale? Unola, taldezun gehiena bildu. Ederki. Venga, oso ondo. Ondo, eta improvisatze hori kiston goxamena izan behar du, ez da? Ez dala kontzertua, ez daude, biberdin, ez da? Hori da, eta Dave Wilkinson eta Frank Mantegari bezalako bi musikari handikin horrelako hizkuntza musikala sortzea, da lujo bat niretzat. 20 urte egingo ditugu ja laizter elkarrekin jotzen eta 20 urte ja, leku bat eta, leku pilatan ibili gea. Nundik noa ibilizate, horre bai zer lekutan ez zeate hon, Beida, esan duten bezala, aurreneko diskoa Shangaien, Txinan grabatu gendun, bigarren estatu batuetan, hirugarren hemen Donostin, eta tarten jodeo adibidez New Delhin, Indian, hango jazz festivalen, Australian jota gaude, Ekuadorren jota gaude, estatu batutan ere bai, desente. Zer lekutan izango guan izan dekela iretzako txundigarriena, o esatekela, joe, ze arrarua, o ze, no? Hainbeste herrialde desberdinetan ibilita gero. Bueno, danak du bere xarma eta bere izazune. Delhin egin gendun kontzertura oso ikusgarria izan zen, eraman genituzten parke handi batea, eta badakizu jende pila bizidala, eta joko gendun, 20.000 personan aurren, uste, tolakon bat esan zuen. Zona izan behar du horrek, ez da, Bai, oso berezie, bai. Ez da? Hori, bai. Eta, bueno, ja, pelota pixkate egiten, goratzen dut, oindala, 6 urte uste dut, Zarautzeko adarretatik festivalen, Mikel Makala kantolatzen duen jaialdi hortan. Makala ondila. Hori da, oso estimatu da Makala, eta berak eraman gintunen area, eta malekoien joven duen
zuen jatetxetik gertu. Bai, harzea pixka Uztaileko... berazako alde hortan, berazako damako alde hortan. Uztaileko uda gau zoragarri baten, eta ura ere oso... Hori errepikatu nahi dugu. Horlako asko izaten dira. Hori da. Bueno, hemen ningo deuna da, bain. Hola hartu, eta kendu soberan dakauna, eta hauexek, pixka gehatzen baitukola, lagundu labanakin, trak, eta hauek listo dazkau, egostea botatzeko. Hemen jarriko ditugu denak dazkaunian, botako dugu, zatik hauek minutu tardin egosten dira, Hain fresko indegu pasta, orduan, kendu, albaikola, bale? Eta hau ez da bota bihar, Berriro masatxoein, eta berrera beri alda, lagadeun beste puxketakin. Vale. Bueno, eta, ekarrituken nire bi proiektu potentia dia hauek, baino kolaborazio asko iteitu zure bai. Bai, hori... Takin dunden gatatzen zuen denbora, honekin buru belarri, buru belarko ze alde batetik bestea, ez da? Bueno, bai, denetik ateratzen dugu, hau ez dakit oso politxe ateratzen nahi zaiten, Bueno, lasai, polita ez bada goxua hongo eta lasai, egin berdena. Ara, dakin batenak, ez dakin batena. Estu lasai. Izak, ni lagunduko itola ingo zio pixkat, bueno, orduan berdin da dibujo hori haustea. Bai, bueno, berdin da, bintzat goxua gelditzia garrantzitsuena. Eta goxua nola indeun, hau ingo deuna da, baina horrela moztu, traki-traka, truku-truku, eta bain dana ateatzen zaigon horrela. Oen kendu baldeken neurren. Vale, oso ondo. Eta ze musikarirekin aiza, kolaboratzen oantxe? Bida, oantxe bertan Javier Muguruzaren disko berrie produzitu dut. Eta horrekin zuzeneko batzuk eman ditugu. Hortaz gain Bilboko blues banda bat Traveling Brothersekin. Donostiko abeslari oso interesgarri bat Elena Setienekin ere bai. Diskoak egiten eta zuzenen jotzen. Mikel Erentxunekin ere bai, zuzenekoak egiten, eta, usteet oantxe bertan, usteet oiekin nahi naizela. Bai. Oiekin gutxienez. Hori da. Bueno, eta hori alda egiten dezun gauza bakarra, hori dana, izan dezun dana, zeo sege jautze dut txintxilika. Bueno, hortaz gainen ere estudioan aspalditik egin izatu ditut, Euskadi Irratiko informatibotako musikak, edo EITB musika irratiko separadore musikal hoiek. Vale. Askotan entzuten dia, eta etzeki huia izela, ez da? Hori da, jakiten, baina hori danak, beti izaten dut, seguruna egin dituten musikatatik gehien entzuten dienak, hoiek diela, ez da? Etengabe, eta baino gai askotan jakin gabeia izela, ez da? Aia, oma, ze berezia. Bueno, ikusi zu, minutu bat emango jo, meningo deuna da, zuak itxali. Zuak itxalitugu, gaineti botatzeko olio albakain deu, ikusi zu, hau nola da hon, eta hoi, egia zan, harko genuen pixka gehiago egosten euki, baina horrela xere ona dao. Ez du gehiagi egozi bihar. Bagizue, italiarrak nola iteguen pasta, huelta eta huelta. Eta gero hemen, hola, nola inberria da hon, botatzen dugu honea, eta botatzen aizena, eroitzen dian 3-4 tanto euroiek, ez da zer gertatzen. Masatxua pixat, hola, boloñesa pixat aligeratuko zaigu, baina ez da, kuidoikan. Vale, hau, listo dakau, oso ondo, dain bihar deun bakauza garra da, platera datu. Bueno, orduan, bejerren ikusiko zaitugu, ez da? Alaxe da, bai. Eta jasaldi jane, bai, ez da? Bai, alaxe da, Elkano Braunen krimekin, Bejerren, Madriden, Markinan ere bai, Markinako jasaldian uztaien, eta beste batzuekin, bantxe bertan, Suizara, noa, bihar, zierreko, aurrena Kanarietara, gero Suizara etzi. Ni uste non liau eta bizin itzala eta Mikel ez autu dugu, Eurrengo azten, Bejer... Leku asko, aspertzen zu, ez da? Bueno, gure lana hori da. Gure amamak esaten zuen titiritero modura ibiltzen ginela. Boxatu, horri heldu, eta bestikan, ez da? Alaxe da. Bueno, hemen ningo deuna da, esan deun bezala. Bukatuta zeonian, parmesano pixka bota gainetikan raiatuta, txikitreke, vale? Gero esan dugu, albaka pixka jarriko dioula, baina indeuna da, albaka olioa. Botako dio, albaka olio pixkat, bueno, jarriko dugu hemen hola behitu, jarriko dugu hola. Txak, txontxorra bat, hemen txe, oso ondo, oregano pixkat, vale, eta guain, albaka olio indeunare, pixka botako jo gainetik.
Eta gure ravioliak prest dazkau. Bueno, eta mil esker etortze batikan, Mikel. Zuri. Hore bati hemen izatia, benetan. Eskerrik asko. Jarraitu gure belarri goxatu erazten, eta zuege, bihar ikustegea. Agur lagunak.